Dekotana eske egintzen dut nahi dodana hartu. Libreanaz, libre jaixoa, librea edozein lekutan. Kalietan ni aurki nahi kezue, kalien bizina zetan. Oin urduetan joan da bakarri bizimoru botaten da. Are irakasten. Bizimorua neguen gutxi, dauket lau. Lau aldiz, ordu bete eta erdi, hastien. Horrekin bizimoru? Ez, horrekin hilien 400 euro bakarrik. Gutxi. Bizitzeko ondion ez. Oin neguen ez. Amai jaten motzo pai. Udan bai. Amai jan. Udan bai, ze udan lana itxen du tope. Bai, Antzak ondo, jarri. Hop! Bixar eskolara, Ez! Bixar, emida belur gehiago. Bai!